hemen jarraitzen dugu, irrati saio zuzenekoan, eta daukagu sorpresa bat, ezta? Euki dugu utzune bat, etorri barzien gurekin bizitegi taldekoak, baina azkenean ezin dira etorri, orduan ditugunez ikasle batzuk zoragarriak, eta eroseretara animatzen dienak, hemen daukagu gizarte hezkuntzako lehenengo mailako ikasleak, ongi torri, berriro. Eskerrik asko. Eguerdi ondan hori. Eta klasan esaten duguna, irrati saio zuzenekoan ez dugu nahi bat, toma, tokaiatzu. Ezta? Eta, bueno, frogatzeko. Eta pizkat izango da ezakite pilo akite mato, ezta? Ez dago zer pentsatuta. Ez dago zer pentsatuta. Izan dute abezen dentsu diren galderak eta horrendik eta gigu. Baketakik ez dakigu, burua tortzen jatzuena, baina, bueno, asialtzari kontatzen, a ber, zelan doia gradual, helengo urtean zauzie, ez? Zelan... Ondo baina zer zer. Fenomeno. Bai. Bueno, kontau pizkatxo bat segaitxik hasi zinen gradu hau etxen, eh? Zuek zuen lehengo mailan zarie, zoazie hilebetetxu batzuk hometan, pentsatzen zen duen hau zala gizarte hezkuntza ez, irrakin egiten duzue, ez? Egin duzuen lako hausnarketa bat segaitik gizarte hezkuntza, askotan galdetzen dutzu dugu, bai? Bueno, segaitxik aukeratu duzu gizarte hezkuntza. A ber, ni adibidez hori zintzen, hori nire gizarte hezkuntza ikasi, 16 urteaz Burgosen honetan eban monitorizako titulua, eta hortik beti ukiot oso relazio hurbila adingabeko pertsonakin eta holanda beti izan da interesa deitxuna ben kolektibo bat. Da hona adibidez hori amnabin biharrian, autismokon pertsonakin lanian, eta bueno, aziran pentsane ez jatela gustatuko hori kolektiboa edo ez neukan hain visualizata edo lan, da honba konturatzen dago bai hori kolektiboa gustatea dela. Edo beste egunean bai etorri zinean pertsona helduak eta bar guaz berbetan eta proiektu bat sortzen, konturatu nintzen hori bai aldera izan beste bihar bat gustatuko otena etorkizun baten. Ni, a ber, pertsonalki familizen okin neban lehenguzo bat, sindrome da honegaz, da berak erakutsi dozten azkanien, zelan bizizek, aunque te ponga esto, barrerak, altzazule atara aprobetsue. Da berari nik ikusten txaten, nire pertsona ez da ideala, da beraga sartu neban hori gentian iztasun funtzionaladeko jenagaz eta lan beste tratu bat, da beti guztaz laguntzie gentieri, da orain be ekipu dakote eskubaloikue mundekako zentro baten dauzen pertsonakaz, da horrekaz pasati egunek son maravillosos. Da orduan basanean gizarte hezkuntza. Zeni enzi zientifikotik sartu nintzen, hecho la tortura de batxi científico, con bioquímica y la madre, da erizaintza da medizina alde batera itzi, da gizarte hezkuntzan sartu. Da, enjoten bizi zen, erabakirik onena. Oso, ondo. Oso, horreaz, titularra. Da zuen neskak? Bueno, nik argi dauket, neska zientifikena zela, hori azeratu neuken argi. Baina, niramak hemen mundion eitzen dago erra, eta txikitxetik, zure moko zozen aiotein ez da izer, eta hori, batez behorregaitxik, eta, momentuz pozik. Momentuz pozik, ez? Bueno. Bai, nire bizitzan zierbe, nire zitzaik, sentitzot eragine eukidabela nigan udalekutan eta holanda, orduan, nire beti ukiotargi, nire guztauko atela ezitzaile hon bat izet eta eragine eukitxi gentian gan. Da hori gazteleko nabi herrin nire herrixen da, aziran pixka bilurren auken, baina oso pozik, así que ondo. Lehengo urtetxu daukazu, ondinok, ez da, batzuk ikusiko, bai pentsatzen duzuena sartzen zarenean, lagurt, ez dakiz baina konturatzen zaretenako, basauzi hor lanian. Batzuk ja basauzi, ez? Ambito desberdinetan lanian, da nun ikusten duzu zuen burua? A ber, nik hondik ez daukat argi. Nik nire urorik usteot gauzasko probaten, pertsona askoaz lanian, daniot ezatzanean, albaot kolektibo danakin proba, ze hondik ez daukat klaru zeineaz nahi oten horixe biharraen, baina hori bai, lehenengo eta bien esperientzia lortu da profesional mogula forma, hori da nire helburua.
Bai, hortzelako gauz, ez? Bai, bai. Bai, baina, bueno, bai, gizarte hezkuntza askotan esaten dago, eske badaukago ambito pilo bat lan egin aldoguna, guztia ez zaigu zergaitxik gustau behar, guztietan ez gara zergaitik ikusi behar, baina probatzia, ez? Batzutan, beste egunean klasea etortzen egin gendunean, belaunaldi arteko, ez? Jarduera, igual, esen duen buru neukitzen, pertsona nagusiak inengo, bitu, igual, bada, ez da? Eta gero eta gehiago izango da gainera gizarte hezkuntzako presentzia hortan, gizartea eta nagusiago delako, ez? Da hortan egin behar dugu lan bai. Eta zuen nuen ikusten duzu, Nik adibidez hori, adin nagusixekokin ez dut ikusten, nire buru, txarto pasauko neban. Da adibidez doin horina 12-16 urtekukin, da horrekin oso pozik na. Ez da gero horretan engoten, baina hori probagot da guztabaten. Bueno, hemen bai, obligatzen dutzu egula graduan zehar, praktiketan bai, bi behintzat frogatu behar duzue. Gero ja zuen kontura, animatzen dutzu egu, ez, kontaktu desberdinak bitzen. Graduan, eukido zue, denpora gutxizoa zie, baina lau hilabete honetan, hainbat entitate etorri dira klasera, ez? Horretatik zeintzu destakatuko zen dutuen zeinetan geratzen zarie? Ez dakit. Edo zein gogoratzen duzue? Ni bizitegi elkarte hau irratizena saldu dozkuiena eta zelan saldu irratiz. Lokuras felices. Hori, lokuras felices, hori gustadazten asko. Gero gainera guke irrati eta podcast saiorako eta bebai bizitegik elkarti aukeratugu, da junginen horra, da bizegaz berbaitzen eta, da superinteresanti zen zan. Hori mundue. Bai. Etorri ziren, no? Klasera, lokuras felices, no? Egon ziren, kontatzen gaur egon, hemen egon behar zen. Hau zan behar intartea, baina, bueno, beti gogoan ditugu, eta gainera, dara magu urte, 5 urte hau egiten, eta beti egon dira haiek, egiten, eta... Bai. Eta besteok, hori, klasera etorri diren pertsona desberdinak eta zitzaile desberdinak, ze daukazue buruan edo, no? Niri klasera etorri izenak ez dait, baina dira eskale zitzailik asko guztau izatez. Ez dakit nik halko neban kale zitzai izen, ze oso... Ez dait oso zabala izen biza, ez da izer, baina asko guztau baten, asko guztau bat euren lana. Nik adibidez hori neban. Bolondrez egon itzen gaba bat, izetan oindala 3 edo 4 hile kalin bizi izen pertsonen kontaketan. Eta asko guztau baten ze. Gentibe, esatu eskuen igual, kontuz ez da izer, baina genti super zabala eta kaina hon ginen piloa denpora kanpin bat eukien, da super guai egozan ze eguezen pertsona batzuk, eta gero etortezan bat bizikletan, eta ai, tengo comida, no se quedana super pozik ipintxezin, eta piloa guztau baten. Igual kontago aldozu zer dan hori rekontuena, ez? Urtero egiten da, eta beti... Bi urtero, no? Bueno, bi urtero, baina beti jentea behar dute, eta batzutan etortzen dira... Bai, etorri zin klasera, eta, bueno, silmaz apunteta zinen, eta zan, gaba bat, eitzen dala, rekuento general bat, Euskadin edo Euskadi mailan, bueno, baina Bolondrez atopetan di herri edo hiribako txin, eta zonaka modun banatzeza, eta guritoka bakun justo gu bizigazen zoni. Eta bazoiez, nita irati juginen zitzaile bataz, eta daukegu olako, geunken olako formularixo bat betetako, ipini bigendun, zenbat pertsona eguezan horlekun lotan, emakume edo gizona zan, nungu pentseta gendun zala, eta bueno, pixkate idea general bat eitxeko, baina geisha zan ikusteko zenbat jente bizi zan. Eta joenak hortan oin zenbat izizan kopuru, baina bastante handixe bakarrik Bilbo mailan. Eta hori uste zendu nolan izango zala, ero? Ez, pentsetan eban, hori esatu eskuen kontuz, iguale jente agresibo alda izen, ez da izer, baina esan izen holan, de hecho, super, ez nahi guezenak, super zabalak zin, eurekin konversazioak eukitxo den duzen, eta errepikatzeko mogun. Zondo, orduan animatzen daitugu, ez da, bi urte datorrentean ez, baina 2 urte barro oraindik graduan egongo zaten ez, parte hartzera bebai, ez da.
Eta gero, bueno, hemen gaude zerita irratiko proiektuaren barruan sozietako. Hori da, galdera. Zer da hau? Porque, claro, hemen daudenak badakite zer den, baina beste aldean dagoena. Beste aldean, ez? Zer egiten ari gara, zer egiten ari zarete, zer da podcast, egin behar duzuen podcast hori, nola antolatzen ari zarete, nola bizi duzue. Nola azten da? Bueno, igual gu kontatzen dugu zer dan. Bai, kaie, venga, a ver. Zer da lana, zer da egin behar duzuena eta nola egin duzue? A ber, horigoz talditan antolatuta mogura, da horigoz asoziazio desberdinakin berbaitzen talde bakoitza bateaz, da eurari hori izate dut galdera batzuk edo potatu edo eurak itxu elkarrizketa bat mogura, da gero hori elkarrizketia edo horrek galderak euren asoziazioari buruz, guk aztertu mogura edo itxuen dugu. Gero, reportaia ere, zuek egin behar izan duzue edo... Bai. Hauek, ez beti nazten da... Bueno, batzu daukaterako konbalidatuta. Karo, bi irakasgaien artean dagoen lan bat da, ez, taldean egiten duzuena, eta lehenengo parte bat dago, non, komunikazioan izan dugu, ez, nora zoazien, edo ze entitateen, da hori aztertzen duzue, ez? Eta gero egiten duzue elkarrizketa. Eta zelan bizi izan duzu. Esan gendunean irraketan nik lehenengo egunetan, egingo dugu irratiro podcast, ze torriatzuen burura? Hau, nik irratixen. Zuek irratixen izan duen, ez? Eta azkenean izan zan, azkenien podcastera. Gainera, zuek izan duten esan, gainera, klasean egon ginen hitz egiten, badaukazu zerbait burua eta zu izan, nire herrian, no? Zer zu polita. Hori, institutun irratixe geunken, da nahi banak alzan junda lehengo urtin, jute ginen nita nire lagun bat, irakasle bataz, barixekutan, goxitan, da klasea zi baino ereinagote ginen irratixen, guna egendunan buruz berbetan, da gero bigarren urtin, bigarren batxillerren, nita beste bilagun juntau ginen, engendun gure taldi eta euenetan jute ginen irratire. Da, superondo pasatzen da, nik hasieran gizarte hezkuntza barik, kasetaritza edo nahi neban ikasi, baina azkenin... Bueno, kontua zen, jendeak erentzuten zuena, hori, institutora joaten ziren bitartean, no? Claro, klasera sartu baina egina. Zuek ematen zenuten, no? Eta jendea... A ber, horri deia da, hau, zauzie, derrigortuta urte honetan gu gaudelako, hau egitera, ez da, irakasgaien barruan, baina bai ideia dana, ez dakit ikusi baduzu gure fakultatean, hori dekanotza ondoan dagoen hori irrati estudio bat izango da. Orduan beti animatzen zuen, urrengo urteetan, zuek ere antolatu alzarie, eta sortu, ez? Sortu hor podcastak, ikasle modura, hori zabalik egongo da. Orduan, ideia hori ez deskartatu. Bai? Ia zein datorren diaz. Bueno, hori, hamen daukazu zi, hiru kandidato, edo guaz ere, bai, konta baldozu, ez? Baina, nipentzatea, zuen klasien badaukazuela kantera ona, eta proiektu polita izan aldala ere, baulako zeu zerrantzeko egitea fakultatean. Ez? Bai, gainera ez gara gu bakarra, no? Ez hori da. Monike, Itziar... Datorren urterako irakasleak ere badaukazu ez hemen implikatuta, orduan enredago alditu zuen, bai? Eta zuen zerbait sortu, ez? Ze hori beti gaude gutiraka, baina ez du zertan izan behar. Gainera, azkenean, no, klasean egon gara hausnartzen, hori, helburua da irratiaren bitartez, no? Zuek ikastea, gizarte hezkuntza zabaltzea, baina gero ere badago beste kontu bat, eta da, ikustea ze aukerak ematen duen irratiak, hori, lanean, badiez lokuras felices. Bueno, gero ere, zuek ez zineten egon, ustu jende gutxiago egon zen, bai, 12 nubesen, egon ginela podcast intergenerazionala. Bai, horrezan entzuten ondo ez da izar, baina horre ikusi gendun zelan, kale ezitzaiak eta bizan zentroko nagusien artean, proiektu intergenerazional bat, irratia bide eukizutenak, ez? Eta horre bilatzen dana da azkenean, pertsona protagonista izatea, bere prozesuetan, ez? Eta zelan hori ere erabialdugun estrategia modura esku hartzeetan. Hori ikusten duzu zuen buruan hori? Hau erabiltzea etorkizunean, edo... Igul hobi bat modun gehiago. Bai. Ni pai, ez da egiteko. Hombre, zuen behi, ez? Niri asko guztetea date, tipo berbetita holan orduan. Eta ikusten duzu potentzialtasuna daukola, gure ambitoan? Ez dakit, gure ambitun ez dakit. Baina guztot, era hona dela azkenin edoze informetako, edoze larazteko.
berez, oza... Gente gitxi da, baina gaur egun irrati Hori da, zentzuten da bera. bai. Igual hori Ez dago zen itxurarik. oztop, bai. Bueno, guk badakizue trampa egiten dugula, ez? Hau ODS irratia deitzen da, baina ez daukagu irrati FM bat. Bai, bai. Osea, YouTubeen bidez eta Instagramen bidez emititzen da. Orduan, bueno, gaur egun badaukagu, ez? Teknologiak ematen dizkugun errastasun horiek ere, ba gure mezuak helarazteko eta igual beste izan behar. Bai, hori itotu zaite burua. Galdera da, irrate zuzenean edo podcasta? Ni pentsetu podcasta, Bai. bai. Edo zein momentutan entzun zein. Bueno, irrati xebe graote bada, baina ez da gaztientzako Bai. podcasta erakargarri xebe dela pentsatut. Da, oin momentu nik ustot bastante fama handixe aukiela podcasta. Bai, ze gainera Spotify fen eta Hori da. orain deko Bai. hablan kontuek eta alzule entzun naizun tempora, oza... Da orain gaztien artien badauz hainbeste podcast lan famatu. Bai. Eta bai, erakargarri ze bada, bai gaztientzako. Gero ja, a ber, azkanien bueno, podcasta edo irratizen helburu da guk eitzen bagun, geure gizarte hezkuntzari buruzko munduen sartuteko eta azkanien bizibila emoteko. Ze nik batzutan ez dut egin, bai, gizarte hezkuntzan hau ikasten, ze mierda da hori. Hori da. Bai, batzuk ez da itxi zer da. Ez erdan. Da, emon dekon garrantzitza, garrantzize, ze azkanien gizarte zitzaile bihar diez, da diez oso fundamento askoko lan bada, no sé. Zer esango duguk, ezta? Hori da, burua, horretan, jarraitzen dugu. Bueno, orduan jarraitzen dugu urrengo blokeakin? Bai. Bai, eskerrik asko neskak. Bapateko, Bapateko, zuzeneko eskuhartze honetara itxik. Aplauso haientzat. Ba, nada, hala.